Momentuz, liburuak itxiko ditugu, irikiko ditugu belarriak, begiak, telebista piztu, hementxe da itxi liburuak, biba Gaizka Aranguren. Kaixo, Gaizka. Gaizka. Gaur doktore, Gaizka. Gaur ere, eta? Gaur ere. Zer moduz, ongi etorri zara? Bai? Ongi. Bueno, guk egin behar dizugu galdera bat hasi aurretik eta da, zu hemen zai egon zara tartetxo batean, ezta? Onera sartu aurretik, zer egin duzu? Liburu bat ireki duzu, edo zer egiten duzu zai zaudenean? Twitterren aritzen naiz. Twitterren aritzen zara? Zer da hori? Bizio pixka daukat. Berritu behar. Baina Twitterren idazten edo kuskuseatzen? Denetarik. Baina liskarretan ere sartzen zan horietakoa edo? Bai, Ez sobera, uste dut, errespetu zeiten dudala, uste dut. Baina bai. Zerbait esan bai, ez da? Ongi, hasi da denboraldi berria, itxi liburuak, ez dakigu jende berriaren bila ote zabiltzaten, kolaboratzaileren bat behar baduzue. Fitxatuko zenuke gure taldeko kolaboratzaileren bat? Edo aurkezleren bat? Bai, itxein, Gaiaren arabera polita. Gerta daiteke, bai. Nik uste dut Marta eta Leire oso gokia direla. Beira, zerrendara Botatzeko doaz. bakizu, hori bai. Gero igual damutuko zinak, Bueno, gerta daiteke. Probatu egin behar da. Ez da oikoa. Tira, momentuz dakiguna da, denboraldia hasi da, denboraldi berria estrenatu duzu, eta bertan ikusitugu Ainhoa Etxebarria eta Markel Irizar, ezta? Zer moduz ikusituzu irakasle gisa? Bueno, ongi, nik uste dut biek ala biek badutela komunikatzeko gaitasun berezia, eta nik uste dut nabaritu egin dela, ezta? Bakoitza bere hitz moldearekin, ondarrutarra bata, eta bertzea oinatiarra, eta bakoitzak beretik bota du, eta hori ere nabari egiten da. Itxi liburuak ostegun gauetan, 10:00 ETV baten, bihar nor izango da irakasle? Jo, sorpresa hartuko duzu igual, Bai? Bai. Futbol zaleak zarete, Bueno, bai, bizkatxoa, bai. Real zaleak, Bai. Bai, noski bertzea. noski. Ni ez. Ni bai. Egon barra izan da. Bai, ez, bai. Habe, gustatzen zai, baina ez da. Realzaleak ere bagara. Realzaleak ere bagara. Orduan? Bueno, David Zurutuza. Baina ezagutzen. Bere izango da irakaslea. Futbolari hoia, bai. Eta zer irakasten aleginduko da? Gaurdanik ez dakit erranote dezakedan, bai ez, sorpresa... Uste dut irudi batzuk ikustera goazela. Ikusiko ditugu irudi batzuk. Bestela Twitterren jar dezakezu nahi gozu. Ez, ari nintzen, horreztaz gain, lehen apuntatu dut hemen saio guztiak norekin egin ditudan baten batez ahazteko, eta hori ere... Badauket hemen apuntatuta. Azkenekoa, sortzi egin ditut. Kontu zili behar dela zer esaten den eta zer esten esaten, ez da? Bai, hori ere jakin behar nuen. Zer esan dezakedan da zerrez. Euskal eskulturgintza. Euskara eskulturgintza. Badaude hor elementu esanguratsuak, ez? 20. mendea merezi... 20. mendekoak. Oteiza, Txillida, Ugarte... eta horiei buruz arituko gara. Horrena izango da ikustea, ez da aurrera pentso bat, ez da? Badago zer ikasia, guztiaren inguruan, eta gainera, lantaldetik adierazi didatenez oso bizia eta geniodun saioa izanen da. Horko baten batek zeukan genioaren modukoa. Aurrera pentso bat ikusiko dugu, hementxe David Zurutuza. Txiliburuak. Azaldu ziatenean gaia pixoate jokoskanpo harrapatu zian, baina gero goratu nintzen entrenatzaile batek bere garaian esan zian, David, landuzazu gorputza, baina oso garrantzitsua da ikusmen espaziala ere lantzea. Euskal eskulturgintzaren orezko alineazioa aterako dizuet. Itxi liburuak eta ireki begiak. Guk Eduardo Txillida burniarekin eta abstrakzioarekin lotzen dugu. Baina, etzen hortik hasi, ezta? Ez, arrazoi osoa duzu. Berari gehien gustatzen zitzezkion artelanak ziran grekoak. Eta bere lehenengo eskulturak, Parisen egindakoak. Nire pixkat begiratzen hau naiz, eta greziar arterik ez dut ikusi. Hola, greziar toke hori. Bere etxe ondoan,
zegon justo Hernaniko burdina lantzen zuen gizona, eta hor ikusizun burdina, ikusizun sua, ikusizun nolabait hemengo oinarriak, Euskal Herriko oinarriak beti itsasoa eta burdina izan dira. Eta gero erabakizun adibidez, arte grekoa ez zula inoiz berriro ikusiko. Eta egon zan 12 urtez, greziatar eskulturarik ikusi gabe. Sartzen zen museotan eta ez zuen tapatzen zuen bere begiak, tentazioa nolabait, bai. Ni kasualidad ez uda hontan honak grezian porretan. Aurrerapen interesgarria benetan David Zurutuza eta Euskal Eskulturgintza. Saioaren mekanika ezagutzen dugu, baina izaten da pertsona ezagun bat eramaten duzue eta gai bat aurkezten diozue. Berak esan du, kolpe hartu zuela edo ez zuela espero, ezta? Baina artea gustatzen zitzaiola ere aipatu zuen. Bai. Bai, bazeukan sensibilitatea. Nik uste dut inguruan baduela ere artean pixka bati arduten den inor, eta maite zuela artearen gaia. Eta gero nabaritu zen, bai. Gaina ongi pasatu genuen elkarrekin, da hori beti ere, Saioarekin hasi zinetenean, pasarte historikoak hartzen zen dituzten, Saturrarango kartzela, karlistadak eta bar, orain gaika ari zarete, ezta? Bueno, denetarik dagoelakoan nago, ezta? Kasu honetan, bai, gai batzuen historia nolakoen bi ikuspegi egon daitezko horrelako saio batean, ez? Historiako mugarri jakin bati buruzko azalpen bat ematea, edo bertzetik gai bat hartu eta gai horren bilakaera historikoa nolakoa izan den azaltzea. Kasu hauetan, eskulturgintzarekin zentzu horretan goaz, eta egonen dira bertze batzuk. Gabonak, bertsolaritza, eta orain eskulturgintza. Pilota etorriko da ere bai, euskal pilotaren historia, eta beste batzuk, euskal kortsarioak, baterako, inauteriak etorriko dira. Zuk ikasiko zu saioarekin, ez da? Gu ikasten ari gehazuekin, baina zuk ere, zehose... Bai, naski. Badude gai batzuk, zeinetan igual aldez aurretik ezagutza handiagoa daukazun, eta bertzea honitz ezagutza oso txikia, eta hain zuzen ere bide horretan, norbait eramaten dut, bai, ikastera, baina nik neuk bidean ere ikasten dut, eta nola gainera. Marta, zuk zerri buruz ikasiko zenuke? Ze gai aukeratuko zenuke? Gai guztia gustatzen niri. Inauteriak? Inauteriak gustatzen zaizu? Kortsarioarena. Eta hori gustatu zaizu, ezta? Bai. Leirezu? Neri kortsarioena asko gustatu zai. Gelditzaldia oraindikan euskal kortsarioak. Igual bertze izen batekin, ez? Eskutatuta igual. Eta gonbidatuek nola hartzen dute? Urduri egoten dira, sobra irekitzeko momentu horretan, gaia jakiteko momentu horretan? Nik uste dut gehienetan ezetz, ze uste dut gonbidatzerakoan ere aldez aurretik gaia pixka bat erakusten zaiela erakartzeko. Baize, segun ze gai tokatzen den, ez da? Zuk ez dakit kutxunik baduzun, guk batzuk bildu ditugu. Ikusko dugu? Hortxe, itxiliburuak. Gorka Basterretxea, Nestor Basterretxearen semea. Gorka, inor gutxik ezagutuko zu nahi eta etxekoek bezain bertze, ezta? Horregatik galdetu nahi nizun, zer duzu gogoan harengandik? Zer datorkizu gogora? Beti ezagutu lanian. Baina oso, beti zegoen hor mai baten xerita, paper baten aurrean, marrasten. Marrasten eta zirri gorroak eta egiten, eta marrasten, eta gero marrazki hori eskulturak edo zea bihurtzen zen, baina beti lanean. 80. hamarkadako bertsolariak orokorrean nolakoak ziren aurrekoekin alderatuta errate baterak? Bueno, bati bat ezberdinak, ibilera ezberdin duzelako eta gaiak ere asko ezberdin duzielako. Eta bertsolariak ere, ni ezkio gainuntzeo gehienak, unibertsitea pasateko bertsolariak etortzen hasi ziren, orduan, klaro, horrek aldaketa handiak ere zen. Talako boom bat izan zen, ez, bertsolaritzarena? Bai, izan zen boom bat, bai. Adibidez, ni beti esan duten, ni bertsogintzari egin diodan ekarpenik handiena dela, zutik poteatzearena. Manu, unei jakin batean, eguberriak kristautzen dira. Noiz gertatzen da hori? Bueno, horretarako joan behar dugu Erromako kulturara, Kristo horreko 3. menderak itxigora bera. Hor, naturaren bilakaera handi batako, eta gero ustak eta biltzen ziranean, ospatzen ziren ikeragarrizko jaiak Erroma inguruan, eta horren izena da Saturnalia. Saturnalia? Bai, Saturno jainkoaren omenez egiten ziren jaiak. Hau dira, denboraldi berri honetako gaiak, itxiliburuak ikusi ditugunak, eta etorriko direnak, ez da? Badaude beste hor, igual izpimarra merezi dutenak, Jose Antonio Agirreri buruzko saio bat, eta Lucio Urtubiari buruzko bertze bat. Getxoztarra bata, kaskantearra bertzea.
interesgarriak. Interesgarria. Zu baduzu gairik oraindik jorratu ez duzunik eta jorratu nahiko zenukenik? Hombre, niri gustatuko lizidake, bai, eta baditut batzuk historian barna, nire ustez, nire joeretako bat izan da, hain zuzen ere, ez? Nafarroako erresumaren gainbehera historiko horretan egon diren mugarri nagusienei buruzko azterketa sakona egitea. Eta badaude mugarri batzuk, oraindik ere, behar bezala nik uste dut azaldu ez ditugunak. Bat oso zehatza, 1000 eta 200 urtea. Nire ustez, 1000 eta 200 urtea berezik importantea da herri honendako. Ikuspegi historiko, juridiko, politiko batetik. Horreko edizioan egin zenuten amaiurkoa, baina... 1512koa bai, aurten izanen da amaiurren 500 urte muga, eta behar bada beste ikuspegi batetik ere jorratzeko moduko gai bat izan daiteke. Aurpegi ezagun asko pasa dira, dagoeneko, denboraldi honetan ere bai, ez dakite aipatu dezakegun nor etorriko diren hemendik aurrera, edo hori ezin da esan. Bai. Mira, orain aterako Doraemonen poltsiko bezala. Atera txuleta lasai, beira hemen danak abiltzen txuletarekin. Hemen gaude. Sentitzen dut, historiaz jarduten dut, baina memoria kaskarra dauka. Bai, aipatu dut David Zurutuza, idukiko dugu Jon Olivares aktorea, hain zuzen Jose Antonio Agirreri buruz hitz egiteko. Mikel Perez programa batean ere famatu egintzen mutila Oiartzun errokeraz baldin badago, Lucio Urtubiari buruz hitz egiten. Ane Irazabal kazetaria, Berlindik etorri zen horretarako. Horretarako bakarrik ez, baina horretarako bai. Joseina Etxeberria, EITB etxeko bertze pertsona bat, ez da, kortxarioi buruz. Ane Irazabal, por cierto, frontoietan, pilotari buruz. Bai. Joseina Etxeberria, kortxarioi buruz, eta Itziber Garmendia inauteri buruz. Hor polita da, oso interesgarria da, pertsona bakoitza ze gairekin lotzen duzuen, ez da? Nola egiten dituzuen ariketa horiek. Adibidez, Mikel Perez, Lucio Urtubia, ez da? Igual batzutan harritzen zaitu gehiago, baina beste batzutan, korsarioaren inguruan... Joseina Etxeberria, edo Aitziber eta Pañolua jarri hemen eta listo, ez da? Batzutan badirudi bat datozela, ez da? Erabat uztartzen dila, eta beste batzutan kontrakoa. Gauza bietan, asmatu daitekela, bai. Eta sorpresak hartu dituzu? Ez bereziki. Ez, hombre, Aitziber Garmendia, duela gutxi gainera grabatu dugu Aitziber Garmendiaren zenbait elkarrizketa, eta oso erraza da, Aitziberrekin jardutea kamera itzinean, berak laguntzen du ikaragarri, eta gaina inauteri eta zaritzea, hain zuzen ere, pertsonaia zaldatzea Aitziberrekin jardutea, bereziki erraza da, ez? Bere saltxat dago, eta nabaitzen da. Eta badan norbait bereziki saiora eraman nahiko zenukenik? Bira, ez dut pentsatu bereziki horretan. Zenekin ondo moldatzen da. Bai, ez dut bereziki pentsatu. Pertsona erraza. Bai, erraza. Baina, hori nahi zoin pentsatzen ez, kantariren bat izan daitekela, eta aukera bat da. Leire. Nik zer erakutsiko duke. Zan duzu aseran, aseran izan duzu, ojo... Bueno, pentsatu. Pentsatu? Pentsatu. Zu pentsatu. Pentsatu. Airean utziko. Ordu erdi badauka. Airean utziko.